Suediako hiriburua da. Hiriak berak bat osatzen du 14 uharte. Osatuta dago eta 53 zubi lotuta 13 mendetik izandaren lehen izatik Estokolmo, enbor edo gotorleku esan nahi duen. Hitz aleman zaharra da. Izenaren bigarren zatiak ohartzeko esan nahi du. Ekipaia. Arropa. Barruko arropa, zapata, txanoa, bufanda, eta hotela, Ljubljana hotela izenekoa da, eta 4 izar dauka. Hegazkina. 369 euro balio du. Hegazkina joan behar dugu Madrilera eta hegazkina hartu behar dugu. Ordu bat egon behar dugu eta gelditzen gara Dublin eta itxaron behar dugu 2 ordu ailegatzeko Estokolmora. Lehenengo eguna. Hiriaren eraikin bereziagarrietako beste obra azpiragarri batzuk dira Estokolmo liburutegi publikoa eta Eskoskikoa den hilerria basoko herri gisa ezagutua. Bigarren eguna. Famoso aretoa joango gara, eta hor premio nobeak egiten dute. Kanpotik kolore urdin oso bereizgarriz margotuta dago. Hirugarren eguna. Suediara Zergal plaza famako bisitatzera joango gara. Hiriaren bihotzekoa da. Hirugarren eguna. Estokolmo erakunde kultura nazionala ugariaren kokalekua da. UNESCOren gizastearen ondaren dirua bi toki. Laugarren eguna. Deitzen diote hiriaren alde zaharra kale. Trazadura erdi arokoa da. Eraikin aipagarrietako batzuk honakoak dira. Hortik oso hurbil estilo barrokoko dago. Nabarmentzekoak dira. Eta bosgarren eguna, barko museo joango gara, bat ere hor dago barku batzuk, eta ere dago bikingoena. Eta azken eguna, joango gara aeroportura eta Parilera joango gara. Eta zoritxarrez joango gara dugu.